Saiatu gara beste parametro batzutan kokatzea politikan eginkizuna. Etiko kritika estandar eta liburukoa direnak saiatu gara apurtzen eta ni horrekin pozik nago, nik uste. Herritarrai bidaltzen dutzaun mesua, izan behar dela mesu bat ere baikorra. Alkatetza berreskuratzeko eta nik uste dut gertu gazela hor. Gobernantza eredu ezberdin bat planteatzen, planteamentu ausartan, baina aldi berean ere herritarren beharrai atxikitutako planteamentuak, zerrenda on bat osatu behar dugu. 4 urte honetan lortu dugu pertsona batzu gerturatzea guregana, konfiantza guregana ipintzea, eta ni gureko nauke 2019an, 2011ako jende guztixen babesa, edo gehixenen babesa, berriro berreskuratzea. Unaik ez dagoela aprobetxatu guztiz gure ongaren jarrera horrekin kriston aukerak emuten zaben udalean gauzak aurrera ateratzeko, ez dela ausarta izan. Alkatea izaten banaiz eta EH Bilduk irabazten badu, ni gure hot bere ekarpena aprobetzetia, bere oposizioan toketan majako, guztauko jaten, gu euki dugun jarrera berak haiek ere eukitzea, ez? Ez dakit hortarako presto hongo litzatek. Gero baliatu da, PSE eta EAJ-ko hitzarmenaz gehiengo absolutuakin gobernatzeko. Eta boto bat, ez duena eserez eskatzen eta eserez egiten. Niretako da boto lotzagarri bat, eta pena da, guan egonda horako prestutasunarekin segatik ez da aprobetxagu hainbeste gure prestutasun hori eta fandana beste aldera, ez? Baina, hori. Eta guztetan jat, zelabait irintzatik gizartea zizelkatzen dalako, ez? Jendia ez da konstiente zenbat kondizioen baltzintzatzen dauen irintza eguneroko bizitza eta gizartean egitura, ez? Eta gizartea eraldatu leikelako irintzan aldetik. Sumatzen ingo udal gobernuari, hori falta dela eguneroko kudeaketan bai, baina epe luzera begira ez dela jartzen. Plana oso ambiziozua da, baina aldi berean oso zehatza. Alde horretatik gu posigaz. Ez gazain pozik, plan hori garatzeko ze baliabideak planteatzen diren. Ezinezkoa dalako plan hori aurrera ateratzea planteatzen diren baliabideekin. Jakin deizuen, legealdi honetan berdintasun aurrekontua erdira murriztu dela. Legealdi honetan, 4 teknikari, berdintasun teknikari pasau dira udaletxetik. Nik somatzen dut inork ez duela gure udaletxean gelditzea. Eta gu planteamentu berritzaile batein nahi dugu, bereziki, bai txikiei, baina bai ere 10 eta 12 urteko franja horretan, justo pasaren astean osoko bilkura eduki gauen, eta hitzarmena udala eta udan arteko hitzarmena sinatu gauen. Jendiendako oso importantia da kirola, eta horri erantzun, epe luzerako erantzun programatu bat emun bijako. Hobari fiskal batzuk edo laguntzea, gure komertzioa laguntzea, batzuk ja 2 neurri sartu dira hurrengo urteko ordenantzetan, 70.000 euro jaso ditugu hortik. Gu planteatzen dugu diru hori inbertitu behar dela herriko komertzioen garapenien. Nik uste dut badaukiela dinamismoa, baina laguntza behar dute. Publiko bihurtzeko. Zuek horren aldeko zarete, merkia izango litzake, hobia izango litzake? Bai, eta gainera demostrau da. Demostrau da oinatin, gu hori planteatu denen bere garaian, zasuzkoen hori ezinezkoa zela, guk indako kontuak, eta demostrau da baietz. Denendako ez du balixo berdina, eta guk momentu honetan kiroldegian dauen ereduarekin posigaz. Momentu honetan herritarrekin ez da ezer kontrastatzen, ez daue herritarrak ekarpenak iteko aukerarik. Zeinedak hauteskundei behira, igual aurten egongo da, baina orain arte ez dago.